ahotsa.info. Hirugarrenez atxiloturik sartzerako udazkena, maltzurkeriak beti izan du zorroztutako estena. Aspaldi hontan ez da aldatu Euskal Herriko eskena. Agintariek mantentzen dute ia betiko eskema. Halaber Jazint izan daiteke Euskal presorik gaztena. Gure historian izan dadila Euskal presotan azkena. Negu gorrian emango dute epailek ebazpena. Ta bitartean naiz preso egon dagizakirik askena. Aupa zuek! Ahotsa.info.